Mordaza deritzon legea ezaguna izango zaizue, COVID garaian askotan erabili zuen gainera ertzaintzak legebiltzarraren irizpideak aintzat hartu gabe, baina Madrilen ere albiste da egunotan. Nola ulertu Mordaza legearen auzia? Zergatik ez ote dute babestu ezkerrekoek, aldiz bai eskuinekoek? Non dago eskuina, non ezkerra? Sigue permitiendo esto, que es sacarle un ojo a la gente con una pelota de goma. Sí, yo creo que esto se entiende más, ¿no? Si hago esto se entiende más. Entonces nosotros lo que dijimos desde el minuto 1 es que esto y esto, si queríamos derogar la denominada ley Mordaza, esto y esto tenía que desaparecer. Ni esto desaparece con lo que presenta el PSOE y Unidas Podemos. Entonces no lo apoyamos. Ya está. Y la presión, las preguntas, no deberían ir hacia nosotros y nosotras. Deberían ir hacia quien permite esto y esto. Ya está. Punto. President, what do you know right now about why this happened? And can you assure Americans that there won't be a ripple effect? Do you expect other banks to fail, Mr. President? Should all depositors be protected at all banks? Argi Joe Bidenek ihes egin duela albiste dugu sare sozialetan, baina geure etxetaraino heltzen ari da Ameriketako Estatu Batuetako finantza krisi edota esan dezagun txapuza finantziero horren ondorioa. Bien bitartean baina, bi arnas dokumentala Euskal Komunitatea eta oroar hamarkada luzez, hainbat gizarte, mugimendu eta zibil zigortu dituen sistematikoa izan den tortura. Horri buruz aritu den dokumentala da bi arnaz, Euskal Herrian oraindik ez da emititu, baina beste behin ere herrialde katalanetako telebista kate publikoak aurre hartu dio. Euskal Herriko emisioari eta hemen ditugu datuak besteak beste, bart 183.000 ikusle izan zituela, besteak beste, Iratxe, Sorzabal edotan Nekane, Txapartegi Euskal Herritarrek jasandako tortura biltzen duen dokumentalak. Guzti hori oraindik buruan dut. Eta kalea irtetzen manaiz, zagite dozi momentutan iruditzen zaite. Berriz atxilotu behar nautela, berriz guztia gertatu behar dela, eta eramaten zaituztela. Ezakindi buruan ditute. Batez ere 5 egun horiek eta ezin dut. Fue ahí donde empezó todo el infierno. Y es ahí en ese viaje, es ahí en el coche, donde me aplican esas descargas. Es ahí donde me golpean, donde me insultan, donde me soban, donde me dejan, donde me asfixian, donde pierdo el conocimiento, donde me queman. Es ahí donde me aplican todo eso. Ya lo he dicho antes, que no hemos hablado nunca nosotros sobre la tortura que asumió ella. Entonces, ¿ella cómo va a decirle a su madre? Si personalmente no ha sido capaz, no es capaz de escribir una carta y explicarle a su madre lo que le han hecho. What do you know right now about why this happened? And can you assure Americans that there won't be a ripple effect? Do you expect other banks to fail, Mr. President? Should all depositors be protected at all banks? Body counts in the house. Body counts in the house. Body counts in the house. Mordaza legea aipatu dizuegu atarikoan, egunan 16 alditan baliatzen du ertzaintzak Mozal legea. COVID garaian ezaguna egingo zitzaizuen, baina egunotan bere biziko eztabaida eragin du Madrilen eta Euskal Alderdi Nagusien artean bereizketa beste behin ere. Sigue permitiendo esto, que es sacarle un ojo a la gente con una pelota de goma.
Sí, yo creo que esto se entiende más, ¿no? Si hago esto se entiende más. Entonces nosotros lo que dijimos del minuto 1 es que esto y esto, si queríamos derogar la denominada ley Mordaza, esto y esto tenía que desaparecer. Ni esto desaparece con lo que presenta el PSOE y Unidas Podemos. Entonces no lo apoyamos. Ya está. Y la presión, las preguntas, no deberían ir hacia nosotros y nosotras. Deberían ir hacia quien permite esto y esto. Ya está. Punto. Ezkerra eta Eskubia, Gabriel Rufianen hitzak ziren horiek, baina Euzko Alderdi Jeltzaleak eta Euskal Herria Bilduk bakoitzak bere posizioa hartu du kasu honetan. Naizen datu batzuk bildu dizkigu gaur Ramon Sola kazetariak. Eta bertan besteak beste, halakoxe datuak agertzen zaizkigu, esate baterako COVID garaian izandako aplikazioa. Zalantzarik ez da, Mozal legeak izugarrizko polemika eragin duela bere sorreratik bertatik, eta hain zuzen ere, egunotan, poliziaren kargetan pilotakada baten ondorioz begia galdu zuen Aingeru Zudaireren kasua izan dugu hizpide. Nafarrak esker oneko hitzak izan ditu, baina bere kasuaren gordintasuna beste behin ere mahai gainean geratu zaigu. Sois muchos a los que dar las gracias. No podría acabarme todos los ratos, a todos, pero que sepáis que a cada uno de los que habéis aportado un granito. Entonces, en esta sentencia hay muchas cosas que se quedan en el camino y que podrían haber salido mejor. Está claro que podrían haber salido muchísimo peor, incluso podrían no haber salido, o peor todavía. Why this happened, and can you assure Americans that there won't be a ripple effect? Do you expect other banks to fail, Mr. President? Should all depositors be protected at all banks? Nolako joko ematen dugun gure Biden jaunak bestelako kontuak ere bai, izan ere herri urrats gertu dugu eta aurtengo abestia, doinua, soinu banda, talde berri bat ere ezagunak dakarrena Zutagar taldearen eskutik, aurtengo herri urrats kanta izan ere esango dizuegu, urratsak zubi izango du izenburu, aurtengo abestiak, badakizue, herri urrats berehala geurean izango dugula, udaberriak euskaraz abestuko dugu. Amare bularretik jaso nituen kontzientzirik gabe lehenengo hitzak baitaren besoetara jauzi eginik eman zizkidaten unibertsoak amonaren eta itonaren kontuetan agindure xamor baten beroa Zetorkida bideari ekiteko Ean dituen indarra tarnasa Gaixo esanik elkarreri Helduko diogu etorkizunari Eman egoak euskerari Bihurtu ditzagun urratsak What do you know right now about why this happened? And can you assure Americans that there won't be a ripple effect? Do you expect other banks to fail, Mr. President? Should all depositors be protected at all banks?
Izarretako gerra, hori akaso ez duzu ezagutuko, eta Simpsondarrak, aizue, Ander Torregarai du izena, 17 urte besterik ez ditu, besterik. Agian ez dago zuzen esan da, ze ikusi besterik ez, zenolako ahalegina egin duen. Simpsondarren filma euskaratzeko ausardia izan du, eta bikoizketa ikasle izanik, lehen praktikaldian nota ezin hobea ematen diogula, esan dieza zuekegu, eta izue bestela harakatu, sare sozialetan baduzuelako, baina kolpez kolpen ekarri nahi izan dizuegu zuekin Simpsondarrak Foxy barkamena eskatuta euskaraz. Gure irian hilden azken rock bandakatik eskatzen dizugu, jauna. Eskatzen dizugu, jauna. Berandu heltzea gorroto dut. Eta nik etortzea gorroto dut, ez diot jaunari nire erara oratu hiltzorian nagoela? Homer, uste dut entzuten zaituztela. Relax, babo, horiek oso lanpetuta daude jainkoari gauzak eskatzen. Zer moduz bakea zurekin Jesus laudatua? Bueno, bani aspalditik nahi nuen film bat bikoiztu nik bakarrik, fandom moduan, baina, klaro, ia film guztiak dauzkate pertsona asko eta ahots normalekin, orduan nik ahots normal bakar bat daukat, orduan ezin nun. Baina, lehenkoan ikusi nun batean telebistan Simpsondarren filmak, Simpsondarrak pila bat gustatzen zaizkit, eta esan nun jode, Simpsondarrek oso ahots marrazki bizun ahotsak dituzte, orduan imitatzeko erraz egongo da. Eta horrela, aukeratu nun Simpsondarren filma bikoiztea. Gaurkoan gauza ezberdin batekin gotuko, zuetako bat ideituko diot. Jainkoaren hitza zuen barruan dago, ateratzen utzi behar duzue, zuen espiritua zera. Ai, zer nahi duzu? Jaunak zerbait aitortzeko eskatu dit. Gei. Eta da, gure komunitateaz oso harro nagoela. Beste norbait? Argiak argi diezazuela. Ahots guztiak nik egiten ditut, eta gehien kostatu zaidan pertsonaia, Marge Simpson da, zeren berak hitz egiten du puskatuta dauka hotxa, pixka bat horrela ez dakit nola esan. Homer, zer gertatzen zaizu? Bale, eta hori normal imitatzea, normal dagoenean, bikain. Baina ja, astoratuta haserre oiukatzen dago, eta ateratzen zaizkit gaio moduko pila bat. Eta hori, oso exageratuta, gaizki geratzen da. Orduan, askotan errepikatu behar dut, Martxen esaldiak asko errepikatu behar ditut, ondo geratu arte. Sentitu espiritua. Utzi ateratzen! Ikaragarriak, gauza ikaragarriak gertatuko dira! Eta gertatuko zaizue zuri eta zuri! Ai, nire tripa! Bueno, nire ustez, blockbusterrek euskaraz egotea oso garrantzitsua da. Eta tamalez, azken urte hauetan ez da ia blockbusterrik bikoizten. Igual, umeentzako blockbusterren bat bai bikoiztu dela, baina helduentzako ez da ezer bikoizten. Eta hori pena ematen zidan. Orduan, ikusi nuenean Simpsondarrak esan nun, ostres, hau euskaraz egotea izango litzateke, vamos, una pasada. Orduan, esan nun, pues nik bikoiztuko, baina, klaro, askoz gehiago gustatuko litzaidake momentuan euskaraz bikoiztea profesional batzuk eta zineman egotea eta hori ja izango zen itzela, baina nola hori ez zen izan, nik bikoiztu, no? Entzu idazue Springfieldeko biztanleok, isatz biratua, milaka beki, harrapatutak betirako. Aitatxo egin zerbait. Liburu honek ez du erantzunik. Ez, entzu idazue, gutxi geratzen da, epa! Sinistu idazue! Mila esker entzuteagatik. What do you know right now about why this happened? And can you assure Americans that there won't be a ripple effect? Do you expect other banks to fail, Mr. President?
Should all depositors be protected at all banks? Aria ez da eten, goazen Iruña aldera. Aste honetan musika zuzenan saioko protagonistak baititugu, Leizeak taldeko neskak. Marabilasi abestia eskaini zioten, baina disko berriarekin buru belarri izan dira. Aste honetan beraz, disko berria Hamaika Telebistan, Leizeak Iruñetik. Akaso etzarete jabetuko, askok egunerokoa bestera batera izan behar dutela. Exoeskeletoko batek badakizue, bat baina gehiagori biziak goitibera iraul diezaiokeela, badakizue adimen artifizialak azpidatziak euskaraz bai, baina askoz ere gehiago badakarrela. Munduko lehen exoeskeleto pediatrikoa Gipuzkoan da, proba pilotu gisa. Atlas 2030 exoeskeleto pediatrikoa modu autonomoan ibili ezin duten aurrentzat diseinatu da bereziki, eta munduan dagoen horrelako lehen aparatua da. Muskuluen funtzionamendua imitatzen du eta aurrei eusten eta ibiltzen laguntzen die. Goienetxe Aspazek Gipuzkoak Donostian dituen instalazioetan egiten da terapia intentsiboa, eta dagoeneko erabiltzen ari dira garun paralisia eta antzeko mugimen asaldura dituzten 15 aurrekin. 2022ko urritik saioak egiten aritu dira garuneko paralisia duten 5 adingabetako 3 taldetan, eta proba pilotu hau amaitutakoan ondorioak atera eta baloratuko da tratamenduarekin jarraituko duten eta aur gehiagori zabalduko zaien. Exoeskeletoaren ezaugarriak direla eta 4 eta 13 urte hartan dituzten eta autonomoki mugitu ezin duten adingabeek erabil dezakete. Eta gure helburu nagusia izango litzateke, bazkenean garun paralisia duten aurrek, euren garapenerako eta euren bizi baldintzetarako, bizi kalitatearako urrats berri bat edukitzea. Aspaze Gipuzkoatik azaldu dutenez, familiak harrera bikaina egin diote ekimenari, haur bakoitzaren behar eta helburuetara egokitzen delako. Dispositibo honek moten dutzen azkenan da, esperientzia bat umiai, igual lehenotik ez dagoen eduki, mobitzeko entornua beste modu baten esploratzeko. Horrek, emozionalki eta bai, eragin positiboa edukitzen dau, eta Karenak esan da moduan ez, azkenan da eskubide bat zutik egotia, aur danek eukibiko laukien eskubide bat, eta gero horrek hartzen da bien onura ja motoriko, fisiologiko eta hori dana. Berak ere, gehiago deskantzatzen du, hobeto jaten du, eta gauza pila batetan asko aurreratu da. Helburu nagusia martxa berreskuratzea ez bada ere, badira bizi baldintzak hobetzeko oso garrantzitsua diren beste helburu batzuk ere. Artikulazio maila handitzea, muskulu indarra hobetzea, goiko gorputzadarretan funtzionaltasun handiagoa izatea, hala nola arnasketa funtzioa hobetzea, interakzio soziala eta bizipen pertsonala. What do you know right now about why this happened? And can you assure Americans that there won't be a ripple effect? Do you expect other banks to fail, Mr. President? Should all depositors be protected at all banks? Eta zubilana garrantzitsua izaten da telebista saio edota irrati gintzen, eta Bidenen irudi hauetatik, goazen Maia Alkatearen irudiak ikustera, Labrit frontoian, zertan ate ari otea gure
Jaun txite gorena, aizue, pilotaren etxea. Pilotaren hiriburu izan nahi du Iruñeak mundu zabalean, eta gu oso pozik gaude guazen Nafarroara, Iruñara, bertan dira, geure redaktoreak. Iruñeak pilotaren munduko hiriburua bihurtu nahi du. Eta horretarako, Iruñeko udalak, Nafarroako gobernuak eta sektoretako ordezkariek Iruñea pilotaren munduko hiriburua proiektua aurkeztu dute Labrit pilotalekuan. Aunitzetan gertatzen ez bada ere, alderdi guztiek bat egin dute proiektuaren proposamenarekin. Bai, baina hori da igual pilotak izan dezakena, ez? Hori da, eta batez ere da pilotak izan behar duena, ez? Politiko pixka talde batera utzi eta pixka aipatu duana ere, bai, ez? Nik uste, pilotaren barruan ere, klubak daude, pilota enpresak, modalitate desberdinak, eta gero, politika ere batzutan sartu egiten da, orduan, nik uste proiektuenek izan dezaken galzori garrantzitsuena hori dela, ez? Bertzeren artean, egitasmoa, pilota tokiko eta eskualdeko erreferentzia, kultur, kirol eta ekonomia eragile bihurtzea izanen da. Haur eta gazteengan paratu dute fokua. Nik uste horrelako proiekturen batek indarra eman dezakela, ez, haurtzaroan, bai neskak bai mutilek kirola hautatzerako momentuan, zer aukeratu galdetzen dutenean bere buruari, komunikabideetan edo kaletan presentzia izateak, nik uste hautatze prozesu hortan eragin dezakela, pixkat ikusarazteko bai. Ordezkariek aurkezpenean azpimarratu dute Iruñea pilotaren sehaska izan dela eta polita litzakela proiektuak argia ikusiko balu. Ez pentsa, joateko gogo gutxi dugu, baina heldu zaigu geure ordua eta bukaera honetan historiara igaroko den abestia dela esan badigute. Herri Urratseko antolatzaileek guk kaso egingo diegu eta gaur agur esateko lehen aipatu dizugun bezalaxe. Zutagar eta Herri Urratsen arteko fusioa zein da? Urratsak zubi. Horrekin utziko zituztegu gaur badakizu egunero hemen izango gaituzuela kolpez-kolpen antenatikat informazio zerbitzu esoikoa baina fidagarria den honetan eta badakizu aplikazioetan, sare sozialetako plataforma guztietan hortxe izango gaituzuela kolpez-kolpe. Gabon pasa, aio bihar arte. Amaren bularretik jaso nituen kontzientzirik gabe lehenengo hitzak baitaren besoetara jauzi eginik eman zizkidaten unibertsoak amonaren eta aitonaren kontuetan agindure xamur baten beroa Zetorkida bideari ekiteko behar dituen indarra tarnasa Kaixo esani elkarreri helduko diogu etorkizunari eman egoak euskerari bihurtu ditzagun urratsak zubi zuten hemen gauden gehien ona hortxetan gure bihotzak asketida sentitzen maitatzeko era desberdin jontan badaukazu begiradan diztira bat ez dudan aukitzen beste hizkuntzetan Nauzun argia eta sua zara Maite zaitut ez eta metxetan Kaixo esani elkarreri Eduko dio
diogu etorkizunari. Eman egoak euskerari, bihurtu ditzagun